Bueno, kultura da herri baten nortasuna. Kultura propio bat badago, kultura orokor bat badago. Nik askotan zirrada sortzen ziran, Amerikan entzunuenen palabra de basko. Hori bino kultura potente horik herri batek ezin du sortu. Eta kultura da gauza asko. Gauzak egiteko modua, bizitzeko modua, bizitza ulertzeko modua, artea, dantza, kirola, gauza asko, lana, hori dena da kultura. Bueno, maitasunez hurbiltzeko bere inguruko gauzetara. Maitasuna eta nortasun bat ikusiko dutela ematen duten urrats bakoitzean. Ezagutzeko, gure aurreko jendeak nola bizi ziren, zer egin zuten, eta aurrera bide honetik jarraitu behar baldin badugu, atzeko eri begiratu behar diegula. Bestela galdu ingo gerala. Bueno, beharrezkoa, komenigarria, noski. Elikagai bat bezala da kultura ere, kulturaz ere elikatu behar duzu. Eta behar bezala elikatu edo gaizki elikatu, ondorioak hortxe daude. Ibiliko gera, nun gabiltzan ez dakigula. Orduan, gure bizitzaren pauso horiek nondi nora joan behar duten, nola eman behar duten, hori da kultura. Euki beharra dago, eta etorkizuna beraiengan dago. Gure egitekoa ere bada gaztedia hori aukerak eskaini, aholkuak, nolabait beraiek gure ispiluan begiratu behar dute. Onerako eta txarrerako. Bizitza osoa daukagu ikasteko. Zer egin behar den da zer eztan egin behar, eta nola egin behar den. Egunero badugu zerbait ikasgai bat badugu, egunero. Ikaste garai bat ez da garai jakin bat bukatzen dana, beti jarraitu behar dugu ikasten.